Donatiben herrixka Frantzian sortzen da eta bere jomuga izango da Parisen ospatuko den aldaketa klimatikoaren nazioarteko kumbrea edo. Horretarako bizimartza bat aterako da Baionatik gainaren bostean eta bukatuko da irailaren 26an Parisen. Martxa honek Europako 6 estatu zeharkatuko ditu eta 5.000 kilometro egingo ditu. Bere lehengo geltokia Donostian izango da ekainaren 5an eta horregatik ekainaren 6an ospatuko da hemen alternatiben herrixka. Euskal Herri mailako alternatiben herria deituko dana Bilbon izango da urriaren 26an Euskal Herriko Karta Soziala eskubide Euskal Herriko eskubideen karta sozialak antolatuta eta horia, bueno, bai, Euskal Herri mailan egingo da. Alternatiba herrixka Donostian, azkenean 50an eragile ezberdinak parte hartuko dugu, nun azkenean elkartu gea Donostiko sare desberdinenak eta horren indarrakin ba, iritsi gea eragile desberdinetara, ez? Bai piraten sarea, bai saretu sarea eta bai sareko lagunen artean osatzen ari gea eta osatuko dugu alternatiben herrixka. Eta zer egingo dugu, ba, ekaina bostean, ongi etorria emango diogu bizi antolatuako alternatiben martxa, nun Saguesen elkartuko gara danak eta Donostian danak bizikleta jungo gea bai Saguesetik Antigoraino. Eta hemen ongi etorria tarrera egingo diogu etortzen den bizi martxa egotan denei. Eta gero ja larun batean, festagiroan ondo pasatzen, gozatzen eta ikasten eta partekatzen, aukera izango dugu egun osoan ekintza ezberdinetan parte hartzea. Gobiatzen diegu Donostiar, Gipuzkoar eta nahi duen jende guztiai Matia kalea hurbiltzea, ze azkenean Matia kalea okupatuko dugu klima aldaketari aurre egiteko, non egongo dira alde batetik hitzaldiak, mahainguruak, azokak, artisau azokak, alternatiben azoka, hitzaldi motzak eta divertigarriak, ze aukera daude hemen Donostin, jolasteko puntuak, bazkari popularra bertako produktuekin eta ekologikoekin, taberna ebai bertako edari eta janariakin, Matia kalean bertan taberna ezberdinetan aukera egongo da pintxopote hori bertakoa izatia ere bai, eta dana festa giroan, musikakin, eta nola ez, ondo pasatzen eta gozatzen.